Hirugarren edizioaren aurrean gaude, gaur goizean hasten den ekimen hasten da ekimen berri hau. Azken batean kokatuko nuke ekimen hau nolabait Getxolan gure sustapen ekonomikoa eta enpleoen aldeko zentrotik bultzatutako desenpleguaren kontrako beste ekimen bat. Alde horretatik gogoratu nahiko nuke udaren aldetik alegin importanteak egiten ari garela arazo honi aurre egiteko, eta alde horretatik merkataritza eta ostalaritzaren sektorea estrategikoa da guretzako lanpostuen aldetik, eta beraz nolabait langabezia aurre egiteko kontratazioak sustatzeko hainbat ekimen jarri ditugu martxan, eta hain zuzen ere alde horretatik gogoratu nahiko nuke gabonetako epealdiari aurre egiteko edo ikusita zabaldu dugula diru laguntza lerro berezi bat kontratazioa egiteko. Ostalariek eta merkatariek badaukate euren eskutan 2500 eurotako diru laguntza tope bat kontratazio berriak egiteko. Beraz, nahi dugu ekimen hauen bitartez nolabait kontratu berriak sustatzea, bultzatzea, eta baita ere ari gera formakuntzan lan egiten gogor, formakuntzan da azken batean langabezia aurreiteko tresnarik egokiena, eta gero intermediazioan enpresen eta langabezian dauden pertsonen arteko topaguneak antolatzen. Hauxe da azken batean lan enpleguaren ekimenaren helburua. Kontratazioak egin nahi duten enpresen eta desenpletuen arteko topagunea bilatu, aurkitu eta kontratuak sustatzea. Kasu honetan, datuak baikorrak dira, 18 enpresa hurbildu dira lanferia honetara, 45 lanpostu jarri dituzte mai gainean, eta bestaldetik 145 pertsona, langabezian dauden pertsona hurbilduen dira ere entrevista egiteko, eta azken batean kontratazio horiek lortzeko helburuarekin. Ikusiko dugu ze entzut diren emaitzen, baina gure konpromiso garbia da, ildo horrietatik ere lan egiten jarraitzea, azken batean administrazio guztiak konprometituak egon behar garelako langabeziari aurre egiteko. Langabezia baita azken batean gure gaurko egoeran daukagun arazorik larriena.